Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez ere gure gonbidatuak eurak direlako saio hau Josi SS konposatzen dabenak eta gaur batez ere konposatu. Badakizu Bizkaia irratiaren sintonian, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan Eusko ikaskuntzan. Guztira 30 minutu eukiten ditugu euren segundu eta guzti. Eta gaur esango deutzuet Azkue eta Aita Donostiaren kantutegiaren berrikuspenaren alde izenburua esango dugu. Baina badaukagu nok irakatsi, badaukagu gaur nori itaundu. Esandakoa, Bizkaia irratia eta Eusko ikaskuntza elkar hartuta, gatozan harira, gatozan gaira. Gure gaurko gonbidatua, irakaslea da, musika egilea da. Xavier Etxebarria Adrien, ondo etorri zelan zagoz? Ondo, eskerrik asko, eta egunon. Bai, alan ekarri, badaukagula gaur, nondik esan dugu batez be, Xavier, zu irakaslea zarela, ze irakasten duzu ba? Bai, beno, ni hiru arlotan nabil lanean. Zuk esan bezala irakaskuntzan, bestalde baita ere musikologian, hau da musikaren gaineko ikerketan, eta hirugarrenez musikagintzan, musika konposizioan. Irakasle moduan, musikeneko irakaslea nahi, Donostian dagoen goi mailako musika ikastegia, eta bertan konposizioaren inguruko ikasgaiak irakatsi ditut, harmonia, transkripzioa, bueno, eta aurten ere euskara musikarientzat ikasgaia irakasten nabil. Eta zelan doa, ondo? Bai, badoa. Ondo esan dako. Bai, kasu honetan esan dugu Azkue, 1800 eta 64 mila bederatzeron eta 51, eta Aita Donostiaren 1886 mila bederatzeron eta 56 kantutegiak euskal herri musikaren bilduman erabakigarriak dira. Erabakigarriak dirala esango zeunke, Xavier? Bai, zalantzarik gabe, Azkue eta Aita Donostiaren kantutegiak oinarrizko lanak dira euskal herri musika tradizionalerako. Baina izan dituako edadura geografikoa eta numerikoa dela eta batez ere, euskal herriko asko tradiziozko herri musikaren inguruan dauzkagun bildumarik osatuenak dira gaur egun ere, nahiz eta aspaldi argitaratuak izan. Aspaldi argitaratuak dinozu eta hori gure giltzarrien arteko bat izango da, euren sasoian egokia zan metodologia bategaz egin zirelako lan horrek. Zuk artikulua idatzi duzu, nondik nora dator edo, Xavier, ze behar izan azetzera dator hau? Bai, esan bezala, Azkue eta Aita Donostiaren kantutegiak oinarrizko lanak dira euskal herri musika tradizionalerako, baina egia da, muga batzuk badituzte. Lanak bere garaian egokiazen metodologia batekin egin baziren ere, bildumen lehen argitalpenetik 90 urte iraganda, gaur egungo etnomusikologiaren ikuspegitik aztertuko baginitu, bere alderdi epistemologikoak kritikatu besterik ezingo genuke egin. Horrez gain, argi utzi beharra dago Azkue eta Donostiaren kantutegiak ez direla produktu neutroak, inguruabar historiko baten fruitu dira eta karga politiko eta ideologiko indartsua ere badute. Dena den, aditez ditugun puntu hauek gora bera, kantutegiek balio handia izaten jarraitzen dutela aitortu behar dugu. Balio historikoa eta baita balioa gaur egun ere. Gaur egun euskal herri musikaren simbolo nagusiak direlako, hau da hasieran izan zuten izaera monumental hori mantentzen dute, nahiz eta desmitifikaturik, eta konpositore klasikoek zein folk taldeek haien musika egiteko iturri moduan erabiltzen jarraitzen dituztelako. Beraz, bi kantutegiek balio historikoaz gain gaur egun ere eginkizun berrietarako erreferentzia esanguratsua direla ikusita, artikulu honen helburua da egile hauen ulermenean sakondu eta batez ere kantutegien balioa eta erabilgarritasuna handitu ahal izateko bilduma hauen berrikuspen kritiko bat abiatzea. Hau da, sakondu, gaurkotu eta berrikusi. Hori da, eta horretarako artikulu honetan
lehenengo eta behin bi egile horiek eta batez ere bien kantutegiek egindako ekarpenak aztertzen dira, eta ondoren, hausnarketa hori oinarri hartuta, Azkue eta Aita Donostiaren biltzelaren edizio kritikoa egitearen komenigarritasuna agerian utzi, eta berrikuspen kritiko, berrikuspen konkretu baten proposamena egiten da, mota horretako lanak modu zorrotzean aztertzeko ikuspegi berriak, orain ditugun ikuspegiak, kontuan hartuta. Dinezu zalantza barik, azken baten, Azkueren eta Aita Donostiaren musikak oso garrantzitsuak dirala, ezta? Bai, zalantza barik, ditugun gaur egun, oraindik ditugun bilduma zabalenak dira. Bai. Eta dituzten mugak gora bera, baina gaur egun oso erabiliak izaten jarraitzen dute, ez daukagulako horren bilduma handirik, ez lurraldeari dagokionez, ez eta doinu kopuruari dagokionez ere. Zelan landu duzu hau guzti hau, Xabier, metodologia aitatuz? Beno, orduan, apurtu eta azaltzeko, Bai. Esan behar da, berrikuspen kritikoaren helburua dela kantutegietan dagoen materiala modu argi eta erabilgarriago batean aurkeztea, orain dagoena, baino modu erabilgarriago batean. Hau da, transkripzio batzuetan eskuturik dauden informazioak era argi eta ordenatuan azaleratzea. Informazio hauek eskutaturik egon daitezke, transkripzio batzuetan sistematikontasunik ez izateagatik, aireak lortu nahi diren helburuetarako modu desegokian zailkatu eta ordenatzeagatik, eta abar. Oda bestera batera esan da. Azkue eta Donostiaren transkripzioak zorrotza aztertu ondoren, kantutegi berria eratzea da proposatzen dena, baina hori bai material berberak erabilita eta entzinako kantutegiak alde batera utzi gabe, ez du gauza berririk sartuko, baina bai daudenak modu argiago batean aurkeztuko. Hori egiteko, musika eta testuak transkribatzeko irizpideak bateratu, parametro funtzionalen eta musikalen kombinazioa oinarri hartuta dokumentuak sailkatu, antolatu, zenbakitu, maketazio eta edizio koherente eta sistematikoa egin, kantari eta beste alderdi epegarri batzui buruzko informazioa zaindu, eta abar, eta era berean, horrekin batera, musika eduki aldatu gabe, azterketa baten ondoren transkripzioak atz moduan agertzen direnak, zuzendu daitezke, jatorrizkoaren berri emanez beti. Modu horretan dokumentu ulergarriagoak lortzeko, ez musika aldatzeko, baizik eta dokumentuak ulergarriagoak izateko. Ogarra hauek metrikari, konpasei, artikulazio ikurrei, eta bar dagokie. Orduan, lan hau abietzeko egin beharreko lehenengo gauza, da kantutegien analizia. Eta hori da artikulu honetan plazaratzen duena. Eta analizia horretan zertan datza, zein da eskintzen diren materialen izaera, doinuak jasotzeko izan dako irizpideak, lan enpresapen irizpideak, eskapen irizpideak, eta abar. Hori analizatu dut, eta hori da artikulu honetan agertzen dena. Egia esan eta aitortuko dugu hementxe esku artean daukagu dino musiker kuadernos de musika 17 zenbakia dauka separata dakar esku artean ekarri dituzu honek, eta guk badaukagu bat esku artean hemen sakontzea litzateke egokiena, ezta, baina etorri zaren ezkero itauntzen jarraituko dugu. Konta iguzu, honetan guzti honetan zein atal aurkituko dugu? Artikulua 3 ataletan egituratzen da. Lehenengoan kantutegi hauen aurrekariak eta suposamenduak aurkezten ditut. Bigarren atalean, Azkue eta Aita Donostiaren biltzelanen transzendentzia azaltzen saiatu naiz, eta hauen edizio kritikoa egitearen beharra adierazten. Eta hirugarren atalean, artikuluko atalik luzeena, Azkue eta Aita Donostiaren kantutegien analizia garatzen dut. Ez dakit nahi duzuen apurtu eta saltzea atalbakoitzean. Seguro, gure entzule gustura entzungo dabe. Bueno, eskerrik asko. Orduan, esan bezala lehenengo atalean kantutegi hauen aurrekariak eta suposamenduak aurkezten ditut, eta batez ere bi egileen Euskal Herri musikaren gaineko batasun ikuspegia. Lehenengo eta behin batasun ikuspegi hau batasun geografikoa da. Hau da, bi egileek Pirineoen bi aldeetan materiala osotasun asmoarekin bildu zuten lehenengoz Euskal Herrian. Ordura arte ez bezalako lurralde zabaltasun batekin, eta geroago ere ez da horrelako lurralde zabaltasun batekin bildumanik egin. Agian gaur egun ez daukalako zentzurik, hori diskutitzeko gaia da, ez? Bai. Hala ere esan behar da, bi kantutegietan inguru geografikoak intentsitate desberdinarekin lantzen direla. Bigarren, batasun ikuspegi horrek
nazio kontzeptura eramaten du. Nazio baten berezko lurraldea da. Nahiz eta adierazpen hau nahikotxo nabartu beharko litzatekeen, Euskal Herriko panorama politikoa 20. mendearen hasieran nahiko konplexua zalako. Bai. Hirugarren, aztertutako musika tradizionalaren batasuna zehazten duen beste osagi bat da abesteko erabiltzen den hizkuntza euskara izatea. Eta azkenik, batasun ikuspegi hau Euskal Herri musika barne ezaugarri batzuek definitzen duten korpus kohesionatu bezala ulertzeak osatzen du. Hau da, egile hauek Euskal Herri musika berezko entitatea duen zerbait bezala ulertzen zuten, eta entitate batu horren inguruan antzinatasun eta originaltasunari buruz hitz egin zuten. Izan ere, euskaraz gain musikak zenbait ezaugarri bete behar betzituen Euskal Herri musika jator moduan kontsideratua izan ahal izateko, nahiz eta garaiko idatzietan ezaugarri horiek argi zehaztu ez. Hori suposamenduei dagokienez, esan beharra dago ere, lau batasun ikuspegi hauek irmoki tilkatu egiten direla, emaitza nabarmena eman, kantutegiak dira haien emaitza, eta horrek ere bultzatu zuela ikuspegi horrekin implikatuta zeuden erakunde publikoetatik laguntza handia, kantutegiek laguntza handia jaso izana, batez ere Bizkaiko diputaziotik. Eta bestalde, bi bilduma hauek dira doinuak harmonizatu gabe aurkezten dituzten lehen argitalpen aipagarriak, eta horrek adierazten du benetako monumentu bezala pentsatu zirela eduki zezaketen erabilera praktikoa gaindituz. Hori da, lehenengo atalean jorratzen dudana, suposamenduen inguruan, horren aurretik adierazten dut, batasun ikuspegi hori bere osutasunera eraman zuten lehen egileak Azkue eta Aita Donostia izan baziren ere, aurreko egile batzuk bide hori zabaldu zutela. Aurrekari zuzen moduan, Charles Borz egile frantziarra agertzen da, eta hori buruzko datu batzuk aipatzen ditut. Gero, bigarren atalean, Azkue eta Donostiaren biltzelanen transzendentzia azaltzen saiatzen naiz. Azkue eta Aita Donostiaren bilketa lanak euskal kulturaren birbaloratze prozesuan pisu garrantzitsua izateaz gain, eta pertsona asko euskal kulturari buruzko kontzientzia lortzea posible egiteaz gain, eztabaida eta teorien iturri ere izan ziren. Da zentzu horretan, 20. mende hasierako eztabaidak oso biziak izan ziren, gaur egun desitxuratu edo birkokatu badira ere. Batez ere, bigai oinarria hartuta. Herri musikaren jatorria eta entzinatasuna eta bere originaltasuna zehazten zuten ezaugarriak. Orduan hori jasotzen zehatu naiz, bigarren atalaren lehenengo partean. Eta bigarren atalaren bigarren eta hirugarren puntuetan edizio kritikoaren inguruan aritzen naiz lehen azaldu bezala. Eta hirugarren atalean azkenik kantutegien analizia garatzen dut. Analizia hau animatzen duen zedea, zena dago, Azkue eta Aita Donostiaren kantutegien balioa gaurkotzen duen berrikuspena bultzatzea da. Hori da bere helburua. Horretarako gaur egun kantutegiak aztertu eta aurkezteko ditugun parametroez baliatu naiz, eta bereziki Miguel Manzanok bere kantutegietan erabilitako metodoa oinarri hartuta. Analizia hau hiru sail nagusitan egituratu dut, lehenengo sailean kantutegien edukia jorratzen dut, bigarrenean transkripzio irizpideak aztertzen ditut, hau da, entzundako doinuak nola islatu zituzten bi egile hauek pentagraman. Analizi horretan, alde positiboekin batera, zein arazo edo nahasmen agertzen diren seinalatuz. Eta hirugarren, kantuak sailkatzeko, ordenatzeko eta partiturak maketatzeko jarritutako irizpideak aztertzen ditut. Hori apurtu bet labur bilduz artikuluaren egitura eta nondik norakoa. Ega zen ez da guzti hau labur biltzea badako nondik ibili, eta suposatzen dut honek bere denporea beharko ebala, dana ondo bilbatu eta dana ondo ontzeko. Zer zango zeunkezuk, Xabier, musika eta lurraldea aitatzen ditugunean? Esan behar dago artikulu hau musika eta lurraldearen gaia jorratzen duen Musiker aldizkariaren zenbakian txertatzen dela. Eta zalantzerik gabe musika eta lurraldearen arteko loturaren erreferentzia aipagarrienetakoa herri musika edo folklorikoa da. Ikin dudan lan honen helburu zuzena ez da gai hori jorratzea, ez da gai hori Azkueren eta Donostiaren biltzelanetan sakon aztertzea. Baina gai hau artikuluan jorratutakoarekin hain hurbil egonda, honen inguruko ohar txiki bat aurkeztu nahi izan dut, hipotesi moduan behintzat.
eta da bi egile hauen kantutegietan Euskal Herri musikaren ulerkerari dagokionez, musikaren eta aintzinako Euskal Lurraldearen arteko lotura inplizituak daudela. Hauek Euskal identitatearen eta okupatu eta berezkotzat hartzen den lurraldearen arteko loturan oinarritzen dira. Horren inguruan, aipatzen ditut, bai Azkue zein Donostiaren hitz batzuk, eta baita ere azaltzen dut, 20. mendearen hasieran Gazkuen idatziak, Gazkue ingenieri donostiarra zen, eta 1913an argitaratu zuen idatzi polemiko bat, bertan azaltzen zuen Euskal Herri musikaren jatorri atzerritarra. Horren aurrean, beste egile askok kritika zorrotzak sortu zituzten, haien artean Azkue eta Donostia hor piztu zen polemika, eta horrek adierazten duena da, egile hauentzat, herri musika Euskal Herrian entzutea garrantzitu izateaz gain, musika hori entzinako herritarren eskutik lurraldean bertan sortua izatea funtsezkoa ulertzen zutela. Eta baita ere, Azkue eta Aita Donostiaren bilduma segitu zituen Bizkaiko epaimaiaren, behik diru laguntzen dia lortu zutelako, lehiaketa baten bitartez, eta segitu zituen epaimaiaren epaian ere ikusten da, beraiek zelkatu zituzten kantuak, azkenengo zail batean, doinu baztertuak sartu zituzten, eta hor sartzen ziren alde batetik beraiek beste argitapen batean argitaratu zutenak, uste zutenak, baina baita ere jatorri exotiko bat zutenak, edo beraien iritziz jatorri exotikoa zutenak, niz eta euskaraz egon horrek esan nahi du, oso garrantzitsua zela lurraldearekiko lotura. Orduan hori apurtzu eta adierazten dut, eta hori da ere artikuloa gai hau jorratzen duen musiker aldizkarian egotearen zergatia, baina ez naiz gehiegi luzatzen gai horretan. Orduan, hori agian geroko hausnarketa baterako uzten dut. Bidea izan daiteke, ez da, hausnarketa bat egiteko bidea, behintzat badago nondik ibili. Aurrera jarraitu orduko bibliografiari begira nabil, eta oso anitza da bibliografia, ez da, horrek asko adirazten dau ikerketa baten inguruan, hainbat musikari, ikerlari, antropologo, iturri desbardinetatik edan dozu, ez da? Bai, iturri desberdinetatik, alde batetik iturri historikoetatik, hau da 20. mende hasierako egileak, eta baita ere iturri modernoago batzuetatik, musikologiaren ingurukoak, orduan bibliografiaren aldetik nahiko erakundeak, nahiko zabala da. Bai, eta kantutegien eta bildumen munduak ere gaur egun bere pisua izaten jarraitzen du, adibidez Eusko Ikaskuntzak, Eusko Media Fundazioak duela urte gutxi egin du kantutegien ustuketa bat, 5.000 kantu inguru daude eskuragai interneten bidez, horrek esan nahi du, gai hau, nahiz eta kantutegiak egitearen kontua aspaldikoa da, orain ere egiten dira batzuk, baina batez ere pentsatzen badugu gaur egungo etnomusikologia ez doa kantutegiak egitetik ez da bere lan garrantzitsuena, edo oso gutxi daude kantutegiak egiten. Baina, bestalde, kantutegiak presentzia handia izaten jarraitzen dute. Orduan, bibliografiaren aldetik, panorama zabal hori hausnartu nahi izan dut, eta hori reflejatzen da bibliografian bai. Bai, ikusi, inok konsultatu gura baditu lan honek, badago aukerea guk esku artean daukagu lana. Xabier, zein eratara eskuratu daiteke, edo interesek auki eskero nora jo beharko gonke? Bai, lana argitaratua dago musiker aldizkarian, musiker Eusko Ikaskuntzaren aldizkaria da, orduan badago paperezko argitalpena, baina horrez gain, eskuragarriena dena da internet bidezkoa. Interneten irakurri daiteke artikulu guztia dago. Arazo barik, bai. Aldizkari guztia dago eskuragai interneten bidez ezin dena inda imprimatu. Irakurri bai, baina imprimatu ez. Konturatu naz. Bai. Horretarako erosi begin behar da. Ondo dago. Ni horri bilin nintzen begiratzen interneten, eta oso ondo dago, aberazgarria da hor eskura okitea edonok, ez da? Bai, orduan, interneten topatzeko, Googleen izenburua jarrita bere aurkitzen da, Azkue eta Aita Donostiaren kantutegien berrikuspenaren alde, edo bestela, sartu gaitezke euskomedia.org horri aldean, eta bertan musiker 17 bilatuz gero, aldizkari guztia gertuko zaigu, eta aldizkari guztiko artikuluak. Zer ditzi dugu tintontzean?
Ba, ez dut gutxi, nik uste zabalera nahikoarekin azaldu dugula, datu gehiago izan nahi duenak, artikuloa irakurtzea dauka, interneten bidez nik uste nahiko erreza dagoela. Xabier Etxebarria, Adrien esan dugu atarian, lan hau konposatu dauana, gaur geure gonbidatua, ez dakit ikerketaren bideari jarraitzeko asmorik daukasun, Xabier? Bai, jarraitzen ari naiz, baina oso lan ezberdin egiten. Orain nabil ikerketa bat egiten Ekuadorren, Ekuadorreko handetan dagoen Zikalpako komunitate indigenekin. Orduan beste, ez daukaz ikusirik honekin, eta horretan nabil azkenengo 2 urteetan. Ikerketa partea zari bat da, hau da zuzeneko ikerlariak indigenak berak dira, eta oso erronka interesgarria, zaila, baina bestaldetik, oso posarria. Hori azaltzeko beste ordu erdi luze beharko nuke, ez dakit. Urrengo baten, nahi baduzu, azalduko dizuet, eta hori da momentu honetan ikerlari moduan egiten ari nahi zen. Eta zelandoa? Gauza positiboak lortzen ari gara. Gero zailtasunak ere badaude nahikotxo. Parte hartzailea denez, antolatu behar dugulako lana pertsona askorekin, beste kultura banda, beste ohitura batzuk, beste hizkuntza bat baita ere, indigenek ere, orain arte, oso zapalduak egon dira, eta jarraitzen dute, Ekuadorren, eta ez dute izan hezkuntzarako sarrera, hezkuntza bat izateko aukera, orain arte, eta, gero diruaren aldetik ere arazo batzuk badaude, baina horrekin batera, lortzen ari garen gauza positiboa dira. Ikerketa hau aplikatua da, hau da, ez da ikertzaile bat egiten duen lana, eta gero aurkeztu, eta liz, hau da, jendearekin batera egiten den zerbait. Orduan, ikertzen ari garen bitartean, akzioak ere burutzen ditugu. Eta komunitate indigenetan haude oso maiz, eta, ikerlariak komunitate berberakoak direlako. Ikertzen dugu musika, baina musika ikertzearekin batera, nortasunaren inguruko aldarrikapena ere agertzen da. Ezin bestez, ezta? Bai, eta hor, hori nortasuna, autoestima, eta gauza horiek lantzen ari gara, atera duela gutxi, iauteriko kantuekin zede bat, iauteriak direlakoan indigenentzako jeri garrantzitsuena, ez daukadate zerikusirik iauteriekin, eta, horretan gaude, ni parte teorikoenaz arduratzen naiz, da purtuet ikerketa koordinatzeaz, eta Ekuadorera joaten naiz, naizen guztietan, orduan banabil Euskal Herria eta Ekuadorren artean. Eta, ni hemen nagoen bitartean, haiek jarritzen dute lanean, Ze ondo. Bai, orduan hori da nire ikerketa lana orain. Bai, suerterik onena, zure ikerketa lan horretan. Bai, eskerrik asko. Joan etorri horrek ondo egin. Bai. Eta mila esker, Xabier Etxebarria, gaur Azkue eta Aita Donostia, erauren kantutegia, apur bat geuregana hurbiltzeagaitik, urreratzeagaitik, ondo jarraitu. Bai, eskerrik asko. Badakizu entzuleok, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azkenengo zapatuetan Eusko Ikaskuntza sintonia honetan Bizkaia irratiaren sintonian. Eskerrik asko beste behin geugaz bat egiteagaitik.